Kaixo, arratsaldeon, nor zara? Bueno, arratsaldeon, Sergio naiz, 35 urte ditut, Laskarasekoa naiz, Bai? eta guztakit, aspaldian euskaldun nuen nire burua, Mhm. arrezkero, euskalgintzan ibili naiz, ez? Eta Bai. adibidez hemen herrian, Osasola Euskara Elkartean nago 2000 garren urtetik, gutxi gora bera, Aha. eta bastakit, zeletasunei dagokienez, mendira joatea gustatzen zait, Oso ondo. eta irakurtzea, bai, adibidez. Irakurtzea? Eta azpimarratuko nuke hori ez, irakurtzearena. Aha. Honekin lotuta izan ere, Meatzaldeko irakurzale kluba sortu genuen, Aha. eta, Zinen interesgarria ematen du. Ta zertan datza proiektu hori? sortu genuen talde hau, edo elkarte hau, batez ere irakurzaletasuna eta euskal litera bultzatzeko, ez? Pizka bat azalduko izu funtzionamendua, oso simplea da, ez? Egiten duguna da, hilabetero liburu bat proposatu, Bai. biltzen gara irakurrita gero eta liburu horren gainen edo hitz egiten dugu. Oso interesgarria ematen du, Dela da. Ta zenbat denbora daramazue proiektu horretan? Elkartea sortu genuen otsailean. Otsailean egin genuen Otsailean. eskenai eta aurrean. Eta, ordutik hona, ez dakila, hiruzpalau bilkura egin ditugu. Eta, esango dizkizu batzuk adibidez, ez? Samaran Jon Arretxeren liburua Badakit zen den. gainera gurekin egon zen idazlea. Aha. Eta Carmeli Jaioren musikailean bebai. Eta, horiek dira horren arte egin ditugunak. Eta Sergio, noiz biltzen zarete? Eta zenbat pertsona joan zarete normalean? Normalean biltzen gara, esan dizuan bezala, hilabetero. Bale, ja. Asteazkenetan, hau da, Asteazkenetan bertan. Eta, pertsona edo jende kopurari dagokionez, 14-15 pertsona edo bildu gara ez egin ditugun bilkura guztietan. Nahiko ondo, uste dugu, jende kopuru polita, ez? Bai, ematen dugu hori da, kopuru ona dela. Eta, hilde beretik jarraituz, adibidezin izango da aurkeztuko duzuen urrengo gunean liburua? Maiatzaren 12an, beste bilkura bat finkatuta, maiatzaren 12an arratsaldeko 7:30 bilduko gara Usue Alberdiren azken libura komentatzeko, Usue Alberdiren nola ditzen da liburua, Justu nik ez dut gogoratzen, baina, dena den, hori ere... Aurkiloa barkatu. Bale, orain duzu. Bai, baina, gertatzen da zen. Aurkiloa oso liburu polita, oso interesgarria, eta bat gai jorratzen duen, nik uste du nahiko interesgarria izango dira, gainera ekarriko dugu idazlea, eta berarekin egingo dugu. Gure asmoan nola planteatuko dugu kontua izango da idazlea egongo da gurekin, Usue Alberdi, berak egingo dugu aurkezpen bat, eta gero, galderak egiteko aukera egongo da, eta beti bezala, liburua komentatuko dugu eta guztion artean berarekin batean. Berare etorriko da, esan ondo. Eta, non elkartzen zarete normalean, dinot ere jendea jakin dezan, eta jakiteko? Laskaraseko Aritzalde plazan dagoen udalaretoan hurbiltzen gara. Bai. Oso goteko, ondo goteko. Bai, bera oso goteko eta ondo goteko. Horrekin ere espero dugu, ez da, jendea animatuko dela, eta, zabalduko dela ere informazioa. Hori pizkat aukera, jendea animatzeko. Liburua irakurrita baldin baduzu eta etortzen bazara liburu irakurrita, nik uste du hobetxo handiago baterako dizula bilkurari, baina, ez pauzu irakurri, etor zaitezkete berdin, zen ondo pasatuko duzuela. Eta asko ikas daiteke hortik. Bai. Sergio, mila esker zure laguntzagatik, bale? Bale, gero arte.